Software librearen eta software jaudunaren arteko desberdintasun nagusia ez da bere forma, ez da bere funtzionamendu ere. Ezberdintasun nagusia softwaren atzean dagoen mentalitatea da. Ideia bat da softwarea, musika, literatura edo sukaldaritza errezetak moduko sorkuntza intelektuala, alegia. Industria pastel desirigarri batean moduko software jabeduna. Oso itxura honekoa, ondo landutako bilgarrian eskainia eta zuzain gozo-gozorekin. Baina osagaiak ikusi nahi izanez gero, non daude osagaiak? Pastela oso erakargarria da, baina ezin ditugu haren osagaiak ezagutu, beraz ez du konfiantzan handirik eskaintzen. Horrela, premia bereziak dituzten pertsonek ez dute jakingo produktuaren beharretara egokitzen den ala ez. Hartara, software jabedun pastelaren enpresarekin hitz egitea erabakitzen dugu. Beharrezkoa bai da pastelaren konposaketa argitara ematea. Telefonoz erantzuten digun gizonak ez dirudi opozik. Pastelaren osagaiak bilgarrian jartzea ezinezkoa dela esaten du. Beste enpresek haren pastela kopiatuko lituzketelako. Asko kostatu zaie errezeta hori sortzea eta hobetzea eta babestu behar dute. Badirudi enpresa errezetaren menpe dagoela, beste pertsonen beharretaz arduratzeko. Modu ezberdinean jokatzen du software libreak. Amamak egiten duen pastelaren errezetan modukoa da. Amamak oso gustukoa du sukaldatzea eta pastelak egitea berarentzat eta bere senide lagunentzat. Bere bilobei ere sukaldatzea gustatzen zaie. Hortaz, amamak pastelaren errezeta ematen die. Gero bakoitzak bere etxean pastel bat egiten du eta lagunekin partekatzen du. Baina pastelak jada ez dira berdinak. Bakoitzak pixka bat aldatu du amamaren errezeta, bere gustu eta berretara egokitzearen. Amamaren etxean elkartzen diren hurrengoan, bakoitzak errezeta berria du partekatzeko. Horrela, okindegia duen bilobetako batek, horietako errezeta bat hartu eta bere negozian pastelak egiteko eta saltzeko erabiltzen du. Elkartzen diren hurrengorako, berak ere errezeta berri bat izango du besteekin partekatzeko. Software librea lankidetza da. Software librea partekatzea da. Software libreak onura maksimoa eskaintzen du ahalegin minimarekin. Software libreak oso azkar hasten eta hobetzen du komunitatearen ekarpeni esker. Software librea zentzuzkoa da.